Astebete atzera Vilniusen irebazi zuen partida da Laboral Kutxak orain arte jokatu duen onena. Lituanian hasitako lana biribiltzeko ezinbestekoa da gaur ere bide beretik egitea. Aurrez aurre Europako lehen mailako erakusleiora itzuli den taldea izango du. Garaipena lortzeko dago izargorria, baina horrek ez du esan nahi Buesarena nagusitzeko gai ez denik. Batetik talde lehiakorra duelako eta bestetik Baskoniaren osasun egoerak bere horretan jarraitzen baitu. Hamilton eta Koseor ez daude jokatzeko eta Ertelek berotzeari eta gehiengo dituen arren entrenatu gabe eman ditu azken egunak. Aurkariari buruz hitz egin ordez, bere talea aintzat hartu nahi du Sergio Escariolok. Sigo estando bastante optimista. Fernando Sanemeteriok 100 partida beteko ditu gaur Euroligan eta leiaren atarian Igor Rakotxebitxek Buesarenako zaleen eskerona jasoko du.